Joan den ostiralean, azaroak 15, PNV eta PSOE gobernu taldeak 2025ko aurrekontu orokorrak onartu zituen. Aurrekontu horiek beste urte batez ez dute oposizioaren parte hartzerik izan, ezta onarpenik ere, eta garrantzitsuena, ez dituzte herritarren beharrak asetzen. EH Bildukook gure udalerriko jendearen bizi kalitatea hobetzeko 25 ildo orokor erregistratu eta alkateari aurkeztu genizkion. Esan gabe doa ez direla kontuan hartu. Udalak dituen arlo guztietarako proposamenak emantzipaziorako eta etxebizitza eskuratzeko laguntzak, nahi ez den bakardade egoeran daudenentzako jantoki soziala, ahultasun egoeran dauden adingabeentzako eskola laguntzarako aurrekontu partida, hizkuntza eskubideak bermatzeko administrazioaren euskalduntzea, kultura agenda bat izatea, Sodupeko kultura etxeko areto nagusia eraberritzea hainbat jarduera garatzeko. Era berean, hiri antolamendurako plan orokorra egiteko partida ekonomiko bat sortzeko beharra jasotzen genuen. Hori funtsezkoa baita lurzoroa antolatzeko eta horrela udalerria beharrezko ekipamenduak emateko. Horrez gain, daukagun energia gastuari eta ingurumenarekiko zedin erdu lokal, eraginkor eta errespetuzko ezarri dezakegun aztertzeko beharra ere gehitzen genuen. Obra, zerbitzu eta azpiegituretan udalerriko gune guztiak hobetzeko beharra antzematen dugu. Esaterako, Sodupeko herriko plaza hobetzea, baita Arangoitik Güeñezko plazarako sarbidea ere, edo Zaramilloko eskolaren eraikina mantentzea. Zaramillon karabanentzako aparkalekua atontzea, Laukuadrako herrigunean umentzako jokoak berritzea eta abar luze bat. Eta azkenik, giza baliabideen arloan aurreko guztia gauzatzeko beharrezkoak diren lanpostuak sortzea proposatzen dugu. Berdintasun teknikaria, kultura teknikaria, ingurumen teknikaria, udal arkitektoa, hori guztia izateko adina diru daukagu. 10 milioi eurotik gorako aurrekontua dugu kultura, kirol, garbiketa, obra eta abarretako 11 enpresari ordaintzeko, udalerrian eta udalerriarentzat lan egiten duten langile propioak izan beharrean. Izan ere, aurrekontuak egitea ez da soilik zenbakia kuadratzea, herri diagnostiko sakona egin gabe. EH Bildun lanean jarraituko dugu pertsonak erdigunean jartzeko. Ezin dugu inor atzean utzi, ez dugu behar eta ez dugu nahi ere.